batzutan pasatzen. Broma, irati. Ja, basta. Ja, vale. Nun esan dugu, Xebarri dela. Niri esan didaten. Azu erdian, ni hemen. Jesus. De repente zen seria. Bueno, arratsaldeon, eskerrik asko denoi etortzeagatik eta ongi etorriak Mintzalagun zikloko lehenengo saiora, Zauria eta hitza, isiltasunaren kartografia deiturikoa. Gaur hizpide izango ditugu, besteak beste emakumeen sufrimendua, osasun mentala eta hoien harremana fikzioarekin, ez? Edo hoiek nola agertzen diren fikzioan. Hasi baino lehen, eskerrak eman nahizkiot Koldo Mitxelena kulturuneari, bereziki Ruti eta Uxueri, eta noski bi gonbidatuei, orain azalduko dut pixkat pare bat hitz bakoitzaren bizitzaren ingurukoan, eta hasiko gara ja galdera batzuekin. Eta gero ere bukaeran gustatuko litzaiguke espazio bat ere uztea publikoarentzat eta zuek ere galdetzeko nahi duzuen, ezta? Itxaso Martin Donostian jaio zen, 1981, eta bera idazlea, kazetaria eta antropologoa da. Eta 2016an doktore tesia argitaratu zuen deiturikoa, deitzen dena eromena, azimemoria, eta isiltasunak idazten hutsune bihurtutako emakumeak garaiko gizartearen eta moralaren ispilu. Literaturari dagokionez, 2012an argitaratu zuen Nibera eleberria eta 2024an Punto Bobo. Eta bestalde irratian eta telebistan egin du ibilbide profesionala eta EH1 ere irakasle izan da. Eta Itziber Garmendia 1982an jaio zen, Zaldibian, ez Donostian. Eta... Gero esplikatuko dugu, barre hau. Ze bestela arraroa da. Eta zuzenbidean lizentziatu zen arren, arte eszenikoak ere ikasi zituen eta horretan ibilera beti. Bai antzerkian, bai telebistan eta bai zineman. Bere azken lanen artean, Muertos S.L. eta Machos Alfa daude adibidez telebistan, eta antzerkian aipatuko nituzke Ez naiz inoiz Dublinen egon, Esearen kolorekoa edo Arizona. Nire lehenengo galdera da, pixkat izenburu abstrakto honetik abiatzeko, Zauria eta hitza ditzen da gaurko saioa. Eta galdetu nahi zuet, zer den zehazki zauri hori. Zer daukan metaforikotik, zer daukan fisikotik, eta metafora baldin bada, ze implikazio dituen horrelako metafora batek. Wow. Esplikatuko pixkat zea usten azteko Donostiko afera. Txorrada bada, baina barrea zergatik egin dugun ulertezazuen, iratik txukun prestatu zuen hitzaldi hau, txukun benetan gainera, ondo landuta, ondo josia, argumentu guztia, galderak nola iruzkinduta eta zeuden, eta hasi nintzen irakurtzen, eta irakurtzen, Itziber Garmendia Donostian jaioa da, zainon, Zokata ezer Donostiarren kontra eta Donostin bizi naiz duela 18 urte Donostin maite dut, baina Zaldibian jaioa naiz. Orduan esan nion, irati dana dago superondo zean, baina Zaldibian jaioa naiz. Orduan hori bakarrik izan da, Wikipedian jartzen omendu nun baitzen Donostian jaioa naizela. Jazta. Oain galdera zaia Zauriarena zu hasiera. Nik uste nire kasuan, Zauria zela hutsune bat. Zan esaten ez zen zerbait, zen tabu bat. Eta horrek eragiten zuen nigan zauri bat. Ez fisikoa, baina baita fisikoa ere. Hau da, fisikoki gauza asko egitera mugatzen ninduena, baina batez ere zen, metaforikoa deitu nahi badiogu, metaforikoa, ez? Eta nik uste dut hitzek bakarrik zeukaten horren soluzioa, ez? Orduan bai, nik esango nuke nire kasuan gutxienez Zauria hutsune bat zela. Gero pentsatzen dut aurrerago hitz egingo degula isiltasunei buruz eta ez dut spoilerrik egingo, ez? Baina
bai, isiltasun bat eta tabu handi bat, ez? Esaten etzen zerbaitek edo aipatzen ezen zerbaitek eragiten zuela beldur handi bat eta horrek eragiten zidan zauria. Ados nago horrekin, isiltasunaren eta tabuaren zauri metaforiko horrekin. Eta gero kurioso da, ze zauriak badu eraldatzeko edo kamuflatzeko gaitasun izugarri bat, ez? Batez ere metaforikoa denean, orduan batzutan zauria leku batean kokatzen duzu, eta horrengo egunean agian beste leku batean kokatzen duzu. Eta horrek egiten du igual hain labainkor, ez dakizu askotan atzo funtzionatu zizun horrek gaur funtzionatuko dizun zauria baretzeko garaian. Zauri metaforikoek hori dute txarra, nik usten dut. Bai, Biok aipatu duzue tabua hitza isiltasuna, eta, esango nuke, bion kasuan, zauri horren inguruan aritzeko modua zuzen ere hitza dela, behintzat handi batean. Gogoan duzuen noiz deskuritu zenuten, hau da, noiz deskuritu zenuten hitza izan zitekela baliagarria gai honetan edo beste gai mingarrietan sakontzeko? Nik hitza erabili nuenean, deskubritu nuen baliogarri izan zitzaidala. Urte askoan isilik mantendu nuen zauri bat, beldurraren poderioz isilik mantendu nuen zauri bat, hortzegoen, eta hitza erabili nuenean askatzen hasteko eta sentitzen nuena kontatzen hasteko, orduan konturatu nintzen, benetan ze baliagarri izan zen. Orduan esan nuen, ostras, honek balio du. Kontatu dut zer gertatu zaidan, kontatu dut zer sentitzen dudan, aipatzera ausartu naiz adibidez suizidio hitza, eta bapatean pixkat hobeto sentitzen hasi naiz. Baina ez nuen hitz egin jakinda horrek zauria arinduko zidala, baizik eta hitz egin nuen eta orduan konturatu nintzen zauria arintzen hasi zela. Nik uste dut, nire kasuan, kasik zaila izaten zela hitzak aurkitzea. Eta orduan asmatu behar izan nuela hitz horiek osatzeko beste modu bat, modu alternatibo bat esan dezagun. Eta modu hori aurkitziak eman zidala lasaitasun handi bat, neurri handi batean, ez? Askotan iruditzen zait, ez, zuk sentitzen dituzun gauza asko momentu irrazional batean, azkenan hitzak gure diskursoa, ez, gure diskurso razional, ez, bat adierazten du, ez? Orduan, saiatzen gera hitz egiten logika baten barruan, esaldiak era batera osatuta, ez? Azkenean nola baloratzen da, ez? Pertsona bat ondo dagoen edo ez, bere diskursoa logikoa bada edo ez bada logikoa. Orduan, nire buruari baimena eman nionean diskurso ez logiko baten barruan aritzeko, horrek lagundu zidan neurri batean zauria arintzen eta gertatzen ari zitzaidanari buruz hitz egiten. Zeren momentu askotan zan, baina nola azalduko dut hau, ez daukat hitzik gertatzen ari zaidan hau azaltzeko, ez? Orduan, baita ere horrek ikusarazi zidan kasu batzuetan isiltasunak ere komunikatzen zuela. Eta orduan tresna ezberdinak erabili behar izan nituen eta saiatu nintzen gero adibidez ni bera eleberrian hoiek mahai gainean jartzen, ez? Orduan, hitzak bai, baina askotan diskurso logiko baten barruan egin behar ditugunez, zaila egiten da. Orduan, baimena ematea zure buruari hitz egin aldezun moduan eta bota gauzak sentitzen dezun moduan, ez? Holako logikarik ez badago ere eta errepikapen asko baldin badaude ere eta hutsune asko baldin badaude ere, segi eta hori izango da bidea, ez? Gero, sakondu nahiko nuke pixka bat aurrerago honek guztiak fikzioaren barruan daukaldekua, baina okurritzen zaitere, errazagoa den gai hauen inguruan hitz egitea agian metaforatik edo fikziotik, maila pertsonal batetik, baino itxaso badakita adibidez, zure lehenengo liburuan Nimera oso esperientzia pertsonal batetik abiatu zela, eta aldago adibidez idazteko prozesu horretan, bi galdera dira, alde batetik, ea errazagoa den metaforatik hitz egitea, eta gero zure kasuan
autozentsurarik aurkitu duzun idazteko, edo fikzio idazteko prozesu horretan, eta zuretzat antzekoa, ez? Ba, izan duzu noiz baita adibidez, ba, zure esperientzia personalak, ba, igual fikziora edo besterik gabe hori buruz hitz egiterakoan publikoki hitz egiteko heldurrik adibidez? Boa. Ez, nik uste dut gainea, askotan justu kontrakoa gertatu zaidala. Ni izkutatu naiz askotan ere pertsonaien atzean. Eta nire aldea handi bat erakusten dut askotan, baina publikoak ez daki zertaraino dan nire aldean, nire mina, nire zauria, biti nagoelako pertsonai horren azalaren azpian izkutatuta. Orduan nahi horrek askatasun sentsazioa handia ematen dit, gai naizelako emozioak askatzeko, emozio horiek askatzen ditudan neurrean publikoaren gana iristen badira askoz hobe, hori delako kontatu nahi deguna eta antzerkia eta artea hori delako azkenean, energiak mugitzean datzalako, gure lanaren arrazoi nagusietako bat bintzatu hori delako. Eta konturatzen naiz, ni neroni naizenean, orain bezala ez, askoz ere zaurgarriagoa naizela, urduriagoa egoten naizela, falta detena nolabait kareta hori edo beste izen bat edo beste azal bat horren atzean izkutatzeko aukera emango didana. Eta ez da ez gertatzen, jazta onartzen dut urduriago nagoela, bildur gehiago ematen didala eta nolabaiteko bertigo ematen dula, baina errealidade bat da eta oso zorte honeko sentitzen naiz lanbide bat daukadalako pixkat hori baimentzen didana, ez? Aske naiz estenatokian edo kamaren aurrean beste pertsona baten azalean nagoen bitartean. Agian pixkat gezurtia da, baina niretzat egia asko du eta niretzat kontatzen dudan guztia egia da. Bueno, nik izan ditut bi esperientzia oso ezberdin, ez? Lehenengo liburua idatzi nuenean guztiz neurri handi batean autobiografikoa da. Gauza batzuk fikzionatu nituen, baina nire ingurukoen babesagatik, ez nire babesagatik. Eta bigarren novelan berriz, fikzioa da. Ez beti dauka norberatik, ez? Baina fikzioa da, ez? Orduan, bi esperientzia oso ezberdin dira. Egia da, lehenengo liburuan kontatu nahi nuena gauza pertsonal bat zela, eta beraz hortik abiatu behar nuen, eta egia da baita ere, idatzi nuela pixka bat gertatutakotik distantzia bat neukanean. Bai hartu nituela erreferentziak momentu hartan idatzitako testuetatik, ondo ezik nengoen testu horietan oinarrituta, baina ja distantzia bat hartuta. Eta esan ditzagun kasi pudore gehiago sentitu nuela kontatzeran indoalako nire Birramonaren historia. Eta nire Birramonaren historia nik kontatu arte aurretik ez zuen beste inor kontatu. Eta, nire Birramonaren historia kontatzeak ekartzen zuen gure familian zeuden irudi batzuk aldatu beharra. Eta momentu askotan bai sentitu nuela, ia nor nintzen ni, ez? Ordura arte, ezkutuan mantendu zen hori aireratzeko. Kasu batzuetan mina egin zezakelako, ez? Eta gero, bai sentitu dudala, gogoratzen naiz, ja editoreak esan zidanean, ja imprentan dago, eta sartu zitzen horrelako, urduritasun bat esaten nolako, maia, ez dauka atzera bueltarik, eta nire inguruko askok bazekiten ni nola sentitu nintzen, baina seguraski ez novelan deskurritzen den punturaino, ez? Gogoan dut, hemen kuadriatzoko batzuk badaude, baina gogoan dut lagun batek esan zidanean, banekien gaizki egon zinela, ez? Baina ez hainbeste. Eta orduan, horrek bai ematen dizula beldur pixka bat. Eta beste alde batetik, punto gobon, baita ere agertzen dira, fikzioa egiten dezuk, eskatzen zaituzten gai horietatik, emakumeen sufrimendua dago, osasun mentalari buruz hitz egiten da, amatasunari buruz hitz egiten da, baina era berean fikzio batetik, eta hor babestuago sentitu naiz. Egia da,
beti ere punto bobora iristeko beste fasetik pasatu behar izan nintzela. Bestela ziur nago ez nintzakela iritsiko. Orduan, noski daudela gauzak, baina Aitziberrek esan duen bezala, ez? Pixkat azal horren azpian ezkutatzen zera fikzioa egiten dezulakoan. Baina, bueno, bai, pudore puntu bat egon daiteke, eta gero jendeak esaten dizunean jo irakurri dut, eta baliagarri egin zait, bueno, hitz batzuk jarri dizkiozu, igual nik sentitzen nuen ari, eta ez dakiz zer, eta horrek ere egia esan, bueno, zaurian ere, zauri hori, bueno, sendatzen laguntzen du. Biok aipatu dituzue urduritasuna, beldurra, nik autozentsura ditu diozuek pudorea, ez dakit ez, horrelako hitzak agertu dira, eta nik aletu nahi dizuetea, uste zuen sortzaile izatearekin daukala harremana horrek, edo uste zuen, adibidez, emakume sortzaile izatearekin ere izan dezakela, edo beste kapa bat izaitekela, edo ez. Hostia. Biekin, ez? Osea, bai sortzaile izatearekin eta bai emakume sortzaile izatearekin, pudore horrek edo... Ja, ez dakit zertaraino autozentsuratzen dugun gure burua. Bestek egia edo ikusiko dutenaren bildurrez, bestek... Ez dakit, ni askotaren naiz oso konstiente autozentsura horretaz. Ba naiz konstiente adibidez, bildurrez berdinez, ez? Gehiegi irakusten ari oten naizen, gehiegi kontatzen ari oten naizen, baina askotan konturatzen naiz behin pasata gero. Esanet, autozentsura dagoela konturatuko baniz momentuan, agian beste bideo bat hartuko nuke, baina behin pasata gero, igual irakurketa bat egiten dudanean, hemen naiz erosu sentitu edo hemen lotxa edo pudore pixka bat sentitu dut, igual behin puntu hortara iritsitakoan konturatu naiz. Eta ja behan du da, esaten da bezala ez, gero dutxan ez da da guztiak irabazten ditugu, niri hori askotan gertatzen zait. Osea, etxera juten nahi zertet, zatik erantzun dut hau, edo zatik egin dut hau, edo zatik improvisazio honetan eukidet jarrera hau. Pentsatzen dut, zure kasuan itxaso ja, liburu bat idatzi dezunean, eta ja badakizunean imprentan dagoela, bertigo moduko zerbait sentituko dezula, esan ez, ja ezin dut ezer aldatu, zenik emanaldi bakoitzean aldatu dezaket zerbait, esan nahi dut, holtzara igotzen naizen momentu oro daukat gaitasuna eta aukera momentuan aldatzeko, baina zuentzat, ja behin imprentan dagoela, esken nahi bertigo ematen dit zentzu hortan, esatezu, ostia, ja. Bai, eta batez ere esaten dezulako, askotan, nik ez dut berriro irakurtzen. Zer bestela da, esaldi hau jarri etola bestea ez dakizer. Niri beldurra zureak ematen dit, ez pentsa. Jende aurrean eta, aztingo zait, gidoia ez dakizer, bai. Nik dana idatzita bazpa ere. Eta nire kasuan nik uste dut, pudorea edo autozentsura hori, pixka bat hori eramaten lagundu didana, izan dela gero ikerketa akademiko bat egin dudala. Orduan, nire burua horrek lasaitu egiten du. Zesaten du, sentitzen dudan hau, normala da. Ez, edo, sartzen duzu, ez, unibertsitateko ikerketa akademiko batek baldin badio, bitu hau gertatu da, hainbat emakume baztertuak izan dira eta dira hainbat gauza sentitzeagatik, dagokien rola ez betetzeagatik eta bar, eta horrek eragin ditzake beste hainbat ezin egon eta zauri, pixka bat horrek babestu bezala egiten hau. Eta nik uste dut baietz, nik uste dut sortzaile izateak eragin handia daukala, eta emakume izateak ere bai. Daude gauza asko, beldur pixkat ematen dizuna, hainbat gauza diraztea, edo horrek esan dezagun inestabilidade bat erakutsiko duelakoan, eta horrek profesionaltasunean eragina izan dezakelakoan, eta bar, eta nik uste hori emakume hongan pixu handiagoa dela, bai. Gero, dago gauza, nik pentsatu izan dut beti adinak emango zidal nolabait,
Ja, ulertzen duzu, bai. Osea, gauzak esateko beste autoridade bat, beste segurtasun bat, eta ez da gertatu. Osea, naho zai, oraindik esaten dut, noiz sentituko dut segurtasun minimo bat esateko, hau da nik pentsatzen dutena eta arrazoia daukat hau esaterako garaian. Ez, konturatzen naiz askotan, 20 urterekin igual, loain baino kemen handiagoa noela, edo bildur gutxiago, edo filtro gutxiago nituela, ez dakit, baina batzutan ere burua ikusten dut, zentzu askotan, gutxi aurreratu izan, banu bezala esatet, ez da justua, hau badi joa, eta bestea ez da justua niretzat. Baina, bai, batzutan nola baiteko karga edo presioa sentitzen dut, irudikatzen dut jendeak espero dula negandik zerbait, hori da ego deskomunal bat. Jendea ez dago nire ezerrentzain, baina askotan jartzen dut nire bizkarren gainean karga hori, ez? Espektatiba batzuk ditula bezala jendeak, abertze esaten duguna Itziberrek. Eta Itziberrek igual txorrada bat esango du, eskubide guztia dauka txorrada bat esateko, baina bildurtzen hau horrek, ja 53 urte ditut, ja zerbait serioa esan beharko dut. Eta batzutan ez da gertatzen, orduan. Ba ez dakit, nire burua lasaitu nahian nabil, eta esan zeo zairati, zen nerviosa da, izketa saitzen. Baina gero pertsonaia serioak ere egin dituzu. Bai, klaro, bai, kapaza naiz pertsonaia serioak egiteko. Baina gero, momentu askotan, ez dut nire burua 53 urteko emakumetzat ikusten. Iruditzen zait urtea pasa direla, baina nolabait momentu askotan oraindik izugarri vulnerable sentitzen naizela, izugarri hauskor sentitzen naizela gai askokin. Beste gai askotan aurreratu dut eta ikasi dut eta lortu dut nolabait nire lekutxoa, ez? Nire barnean esan nahi dut. Baina oraindik esaten dut, oraindik hainbeste daukat nire barnean hobetzeko eta hainbeste segurtasun irabazteko eta ez dakit hainbeste terapia egiteko mugagabea dela hau dana. Nik uste denborarekin konturatzen zerala, igual seguro ez zara inoiz egongo, ez? Ja, igual eta ez. igual hori onartzen dezunean, esatezu, bueno, venga, ba, pues ya está, ez? Bai. Seguro daukazun bakarra hori da, ez? Bai, Baina, bai. ze kaka. Pues baia. Nuzakit, seriotasunetik edo humoretik egingo duzu, baina behintzat, noizbait esan duzu interpretazioa zuretzat empatia Bai. ere badela, ezta? Eta orokorrean esango zenukete fikzioa sortzea edo ere izan daitekela empatiariketa bat, eta zehazki gaurko gaiaren inguruan, izan daiteke hau sufrimendu hori, emakumeen sufrimendu hori zehazki islatzeko ikusarazteko, mahaigaineratzeko bide bat, adibidez. Bai, zalantzari gabe. Nik uste zuek ere empatia hortatik idazten ez zutela, ez? Pertsonaiak ulertzerako garaian, sortzerako garaian. Hombre, nik uste dut alegin handi bat, bueno, nik gutxienez ez dut bestengatik hitz egingo, baina alegin handi bat egiten dela hortan. Neri asko laguntzen dit antropologia ikasi izanak, eta, bueno, uste dut Punto Bobon, hemen dago editorea usue, eta uste dut lortu nuela, ez, bueno, daude pertsonaia oso ezberdinak, familia berekoak, emakumeak, denak, eta oso jarrera eta izaera ezberdinak dituztenak, ez? Eta bizitzaren aurrean oso erabaki ezberdinak hartzen dituztenak. Eta, bueno, ni saiatu naizena da, momenturen batean denekin empatizatzeko zirrikitu bat ematea, ez? Esatea, pertsonaia honekin dana empatizatzen dut eta beste batekin ez? Gertatu zaite, irakurle talderen batean, esatea, hau, pertsonaia hau, eske gorrotagarria da, zeren hau egin du eta bestea egin du, baina, bueno, saiatzen naiz beti azalpen bat ematen egiten duen horri. Eta beraz, pixka bat aukera ematen baita ere hori ulertzeko. Eta uste dut fikzioa egiteak baduela hortik asko baita ere, ez? Bueno, era askotako fikzioak daude, baina azkenean denok era kolore ezberdinetako personak. Eta seguraski inoiz etzera egongo persona batekin ados egiten dituen gauza guztietan. Ez da gu geure buruarekin ere, beraz. Orduan, bai, saiakera handi badago, empatia horretatik
aritzeko, batez ere nahi badezu, bueno, horrek ere, jendearen gan ze mugitzea, ze, bueno, helburu bat, sortzaile zeranean ere helburu hori badago, ez? Ez hor gelditzea, zuregan gelditzea, baizik, eta besteengan ere oihartzun, eragin, edo sentsazio minimo bat bada ere, sortaraztea, ez pentsatzen dut zuri ere, bai, Aitziber? Bai. Eske beti esan izan duet empatia dela antzerkia edo interpretazioa, ze ja beste baten azalean sartze horrek ematen dizu gaitasun hori, ez? Eta eramaten zaitu pertsonai horren beldurrak, minak, pozak ulertzera. Nahi askotan gertatu izan zait nire personai bat gorrotatu izana. Eta hori da gauza bat, nahiko nekeza da hori defendatzen gero, ze gorrotatzen duzun pertsonai baten azalean sartu behartzea, ulertu behar dezu eta defendatu behar dezu. Orduan, juizio horik ez egiteko ariketa hori pertsonai bat prestatzen dezunean, niretzat hori da zaiena, eta juiziorik egiten ez dezunean, pertsonai hori ulertzen dezunean horri iristen da empatia. Niretzat, benetan gaina pentsatzen dut, sentitzen dut antzerkiak eta orokorrean sorkuntzak mundua ulertzen laguntzen dula. Eta iruditzen zait arma bat oso indartsua, mundua ulertzen jakitea, besteak ulertzen jakitea batez ere. Gero badaude portaerak eta pertsonak ulerkaitzak direnak, mundura behiratu besteik ez dago, eta izenik eman beharrik ere ez dago. Baina orokorrean, espezimen horiek kenduta, nik uste dut gauza asko ulertzen lagunduko ligukela. Bai, azkenean, nik uste sortzearen parterik handiena entzutea dela. Sortzeko aurretik entzun egin behar dezu. Eta uste dut hori dela klabe handietako bat, ez? Eta horrek entzuteak dakar baita ere empatia, ez? Eta empatiak ez du esan nahi pertsona horrekin ados egon behartzeanik, baizik eta, bueno, entzun dezula, ulertu dezakezula edo bueno, errespetatzen dezula, ez? Orduan, nik uste dut hori, sortzearen aurreko pausua entzumena izan da, hortik ja, bueno, empatia horrek ja badakar, ez, barruan. Aipatu zue, beste baten azalean jartze hau eta beste bati hitzak emateko prozesu hau. Alteritate honetan murgiltzerakoan badago arriskurik. Hau da, izan duzuen noizbait beldurra hitza eman ordez, edo ahotsa eman ordez ahots hori kentzekoa, segun ze gaietan... Zure ahotsa propioa kentzekoa? Ez, beste, segun ze gai igual delikatuago, gai delikatuago bat lantzerakoan adibidez, bestetasun hori oso handia denean, izan duzuen noizbait beldur hori, ez dakit ahotsa ematera nahi zen edo ahotsa kendu, ez? Ez dakit ongi azaltzen ari nahi zen. Bai. Edo badago arrisku hori, ez dakit, igual ez duzu izan. Nik usteet, onartu behar dezula bestearen ahots hori zure barrutik pasako dela eta zuk ateratzen dezun hori, bere ahotsa ia ezinezkoa dela guztiz puroa izatea. Azkenean zuk filtratuko dezu, zure barnetik pasako da eta zuk adiraziko dezu, ez? Orduan, nik usteet hortik daukala gehiago. Onartu behar dezula, azkenean askotan da testualki azaltzen badezu ere, beti sormen prozesu bat dago tarteko eta beraz ez da zuk transformatu egiten dezu, bai ala bai, ez? Eta hortan batzutan bai beldur pixkat ematen duz, esatezu, ari naiz fidela izaten, ari naiz benetan pertsona hori hemen islatzen, edo ari naiz, niri adibidez tesia egin nuenean, egin nuen lana eta artxibo lana psikiatriko batean, eta askotan sentitzen nuen, erabiltzen ari naiz persona hauek nire, ez, etekin baterako, hau da, nire doktore tituloa ateratzeko, eta gutxienez erabiltzen baditut, edo euren ahotsak islatu behar baditut, izan nadin aliketa puruen, ez? Bueno, oso zaila da, eta azkenan onartu behar dezu prozesu batetik pasatzen dela, eta orduan, onena da aurretik onartzea, esaten, ikusiko, irakurriko duzun guzti honek nire filtroa pasadu, ez?
horren arira, adibidez, nik izan ditut zalantza horiek, orain antzesten aigean obretako batean plastikoz koloreak, bueno, badakizu plastikoz koloreak ez direla inoiz bizi izan, ez da, obran, titulo eternoa dauka, baina obrak merezi du, zola jarri da. Mireia Gabilondok, autoreak eta zuzendariak entzun aurretiazko lan bat, zen ere pertsonaiak dauka trastorno disociativo de identidad, uste dala doble personalidad esan dezagun, hola errex esateko. Eta psikiatra batekin lanean eritun zen, jakiteko pertsona hauek nola manifestatzen zidan edo nola garatzen zen nolabait buru gaixotasun hau. Ordu nik pertsonaia hartu nuenean, nik banekien ja lan horrek, idatzi sortutako lan horrek, ja bazuela filtro artistiko bat, nolabait esateko. Zuzendaritzatik ere, bazuela beste filtro artistiko bat. Banekien nik nire honek ere jarriko niola nire filtroa. Konstiente naiz guk holtzarazen ditugun gauza asko filtratuta doazela, baina bada ere ez dugu realidade bat gordinean adierazten, antzerkiak duena azken finean horixe da, adierazpen artistiko bat da. Orduan, adierazpen artistiko hortan gauza asko realitatetik aldenduko dira, baina ez dezagun ahaztu azken finean hori dela, egiten dela gai ezberdinak plazaratzeko eta argipean jartzeko, baina ez dirala beti errealitate soila eta hau da gaixotasuna eta egin kasu honi ze hau da gertatzen zaizuna gaixotasuna hau daukazun kasuetan. Nik antzesten dut pertsona bat depresio sakon batean dagoena eta depresio sakon horrek eraginda bigarren pertsonalidade bat garatu duena, pixka bat bere burutik ihes egiteko edo mina arintzeko. Orduan, bir rol horiek jokatzen ditut batetik bestera transitatzen dudan bitartean, eta edo nork esan dezake, ez da horrela gertatzen, eta baliteke, eta igual ez da horrela gertatuko, baina adierazpen artistiko bada, eta kontatzen duguna azken finean da lagin bat, edo, bueno, zertzela batzuk dira, gaixotasun baten osotasunean gertatu ditezkeen kolore ezberdin guztien lagintxo bat dira azken finean. Orduan nik uste dut hori ere kontutan izan behar dugula, bai zuk literatura sortzen dezunean edo nik pertsonaiak antzesten ditudanean igual karga hori kendu beharko genukela ez, esan ez bezala, hau da nik aportatu nahi detena gai honekiko eta ez gehiago ez gutxiago, baina hau da nire aletxoa, eta hor dago, nahi duenarentzako. Bai, eta gero gainera diagnostiko bat eukitzeak ez du esan nahi mundu guztiak berdin bizi duen, igual zuk ez dezu berdin bizi, baina beste pertsona batek horrela bizi du edo ez, edo diagnostiko aina pertsona daude ez, eta edo diagnostiko batek dazka oso diagnostikoa egiteak asko izten gaitu, eta mundu guztia nahi dugu klasifikatu, ez? Eta askotan kontraesankorrak geran bezala beste arlo batzuetan, hortan ere bai, ez? Orduan, diagnostiko berbera aukita mundu guztiak ez du berdin erreakzionatzen, beraz, horri ere, batzutan hori sentitzen da, ez? Ja, baina eske niri gertatzen zean ni beran, ja, baina ze diagnostiko dauka, zeren, klaro, diagnostikoaren arabera, hori ez da reala, zeren, bitu, da hain reala, ez? Eta batzutan, reala egiten dezu, zuk bizitakoa delako, eta ez da sinesgarria. Eta batzutan esaten da, ez? Sinesgarriagoa dela, realidadean dena sinistu dezaket, fikzioan ez. Eta kasi, hori gertatzen da, hau ez da horrela gertatzen. Bai, hori justo hori bai. Ojalá, nahi nuke, ez balitzola gertatu baina hala da. Lehen itxaso aipatuzu isiltasunaren kontua, eta ez dakit entzutearekin zer ikusia daukan, hau da, ez dakit isilik zaudenean idazterakoan entzuten zauden edo ez, baina esango nuke bereziki pisutsua dela bai ni beran eta bai punto bobon, ez? Zure bi nobeletan. Bi testuetan esaten ez dena bezain garrantzitsua da. Eta idazle bezala nola neurtzen da hori? Hau da, zure tresna hitza da. Nola neurtzen duzu noiz isildu, noiz esan gehiago? Ez dut uste oso prozesu razionala denik edo oso konstienteki egiten dudanik, baina
egia esan, uste dut interes kontua dela, ez? Neri interesatzen zaizkit, aipatzen ez diren gaiak, edo isilpean mantendu direnak, eta hori gertatu zen niberan, hori izan zen, esperientzia pertsonal batetatik abiatuta, gero tesi bat bihurtu zena, ez? Eta hori gertatzen da punto boben ere, bai, ez? Konturatu nintzen, emakume askoren kasua zela, osasun mentaleko arazoak eukita, guztiz baztertuak egon ziren, eta daude oraindik, eta ez da haiei buruz hitz egiten, emakumei hitza gutxi eman bazaie, pentsaia emakume eta eroa baldin bazera, ez? Are gutxiago, ez? Eta psikiatrikoak izan dira ahaztutako instituzioak, eta haietan, batzuk ez, panero eta aipatzen dira batzuk, eta gehienetan gizonezkoak, zenbat emakumezko, egon liteke hor Camille Claudel, baina beti beste bizitza artistiko bat eduki dutelako, ez? Ez eroak izan direlako eta psikiatrikotan ingresatuta egon direlako. Orduan, beti eduki dut interesa isildutako historia hoiengan. Azkenean, behin psikologo batek kontatu zidan, tesia egiten ari nintzenean, isiltasun bat dagoenean, batez ere familia batean dela sumendi bat bezala, ez? Eta eztanda egin ez dezan gainean eseri bartzera. Baina horrek zure mugimendu guztiak baldintzatzen ditu. Ze mugitzen baldin bazea eztanda egiten du eta atera egiten da. Orduan, konturatu nintzen, esperientzia pertsonal batetik abiatuta, isiltasunek zer nolako garrantzia zeukaten eta zer nolako indarra zeukaten bizitzak baldintzatzerakoan. Orduan, hori izan eta abia puntu, eta gero baita ere, hizkuntza minimora eramatea izan da saiakera handi bat, ahalik eta gehien azaltzea, ahalik eta hitz gutxien erabileta. Zergatik, azkenean, psikiatrikotan egon diren emakumeik kendu zaien lehenengo gauza hitza izan delako. Orduan, historia kontatzea hitzez beteta ez zeukan zentzurik. Zeren, ari nintzen guztiz kontrakoa egiten, ez? Orduan, saiakera handi bat dago, gero Uxue Errazkinek ere bere aukendu horrekin ere lagundu zuen. Isiltasunak indar handiagoa izaten, baina, uste interes batetik, ez? Zetorrela, eta batez ere mundu horiek islatzeko modu bakarra isiltasunari presentzia ematea zelako. Zuri ere galdetu nahi zutantzeko zerbait, saio hau prestatzerakoan gertatu zen gauza bat niretzat nahiko kurioso eta izan zen, oso interesgarri izan zen, galdetu niola bakoitzari, bestearen inguruan, zer interesatzen zaien gehien, ez, bere lanean. Eta gertatu da, gaur gertatu den berdina, beldurrez ari ginenean, bakoitzari beldurre ematen zion bestearen lanak, eta galdera hau luzatu nienean ere, bakoitzak bere lanaren berezitasunak bilatzen zituen ere bestearenean, eta Itsasok justu galdetu zuen isiltasunaren inguruan. Eta beraz nik lapurtuko diot galdera, eta Aitziberri galdetuko diotea gertatu altzaizun zuri ere noizbait, isiltasuna baliatu behar izatea hitza baino, adibidez antzesterakoan. Bai, askotan. Eta gaina askotan nahi ez da, esan nahi dut. Oso hauskorra da pertsona bat edo aktore bat oholtzan, ze emozioekin lan egiten dezunean, eta batez ere emozio oso zartatu batzuetara iritsi behartzarenean, oso horrexea da esatea, hemen negarra egiten duzu, hemen ez dakiz zer, baina negarra egiten duzunean ere prozesu bat jarraitzen du gorputzak eta askotan korapiloa egiten zaizu eztarrian. Eta emozio batera iristen zara, hizketan jarraitu nahi duzu, baina gorputzak ez dizuzten korapiloa hor daukazulako, orduan gertatu izan zait. Noizbait isilik fisikoak baimendu ez didalako, isilik gelditu behar izatea, berriz ere ahotsa berreskuratu arte. Horrek oso urduri jartzen gaitu goltzan gaudenoi, denok, ez bakarrik ni, nire taldekideak ere bai, baina lanbidearen zati handi bat eta oso garrantzitsu bat da. Isiltasun hori, bada isiltasun bat nolabait oso fisikoa, ez da isiltasun metaforikoa, da isiltasun bat harri baten zaratarekin entzuten dena, ze batean ezin dezu hizketan jarraitu eta ezin dezu jarraitu zerbaitegatik hor emozioa handi badagolako eta nolabait inbaditzen zaituelako. Gainontzean,
hautatuak diren isiltasunetan, iruditzen zait indarra handia duela eta beldurra handia diogula isiltasunari. Ez hainbeste antzerkian, baina bai adibidez telebistan isiltasuna da tsunami bat. Osea, ez digute uzten segundu bat isilik egoten, ze horre zerbait gertatzen da, ez? Bete egin behar da. Baina antzerkiak uzten dizu isiltasunerako tarte hori, eta konturatzen gea pila bat adibidez isiltasun horietan. Nik idazten detenean, antzerki idazten detenean, idatzi egiten dut, isiltasuna. Eta nire buruan ja badu iraupen bat isiltasun horrek. Eta gian gero ensaiatuko dugu eta iruditzen zait 5 segundu gehiegi direla eta jetxiko dut 3 segundura. Baina nire iruditeria hortan eta nire eskema mentalean badagoia idatzita isiltasuna eta irudikatzen dut ze indar izango duen eta ondoren etorriko den esaldiari ze leku emango dion. Ze isiltasunik ez balego eta dena jarraian esango bagenu, hor ezerk ez luke lekurik, begiradekin gertatzen dena, ez? Ni denbora guztian zuri begira balimanago, zuei begira hizketan, baina derrepende publikora begiratzen badet, begirada horrek ja badauka indar berezi bat aldatu dudalako fokua. Nik uste isiltasunarekin oholtzan gauza beretsua gertatzen dela. Aipatu duzu, besteak beste eztarriko korapilo hau, lehen ere hauskorra izatea, zaurgarritasuna, eta hain zuzen ere zure ogibidean hitza eta fisikotasuna oso lotuta daude. Halabeharrez gorputza jartzen duzu, ez? Antzesterakoan. Nola erabakitzen duzu zeintzuk diren zure limiteak hor? Hau da, gaurkoa bezalako gai bat jorratzerakoan, noiz erabakitzen duzu zen neurrira arte jarri nahi duzun gorputza edo ez duzu... Ez da erabakitzen. Ez da erabakitzen. Ez, nahi nuke. Ja. Erabaki halko, anu. Ez da erabakitzen. Gainera, funtzio batzuetan oso konstientezea erabat pertsonaiaren barruan zaudela eta nolabait korronteak berak eraman da bazoatzela, emanaldian aurrera, eta beste emanaldi batzuetan konturatzen zara oso kanpoan zaudela, saiatzen aizeala denbora guztian badoan trenarekin nolabait bat egiten, baina ez dezula engantzatzen pertsonaiarekin, emozioarekin. Orduan, eske onerako edo txarrerako pertsonak gea, ez gea makinak, orduan ezin gea programatu esateko. Gaurko funtzioa egingo dut, hola eta hola, eta estena hontan sartuko naiz barruraino, baina beste estena hontan ez hainbeste, ezin da. Emozioak daudenean, batzuetan gainera oso lanbide tramposoa da, ze nahi gertatu izan zait, ni neroni oso gaizki egon naizen momentuetan, izugarrizko liberazioa zela beste pertsonai baten azalean sartzea. Zeia ez ziren nire minak, nire beldurrak, ziren beste pertsonai horren minak, eta minak izango dira igual baita ere, agian beti ez da komedia generoan izango, baina ja ez nireak, eta behin baino gehiotan deskurritu dut nire burua pixkat adikzio horretan, lan egin nahi horretan nire gorputzean ez egotearren, ez? Bidaiatu beste gorputz batera eta abandonatu nadin hor bertan. Orduan, bai, hori ere irakurketa interesgarria da, norberarekiko egiteko. Behar hori sentitzen dezunean, igual, pixkat begiratu zure barrura, zerbait ez da ondo. Eta itxaso zuri ere hildo horretan, beste galdera luzatu nahi dizut. Esango zenuke idazteak ere alderdi fisikoa daukala, edo sentitu duzuk gorputzean eragina idazterakoan? Bai, nik ustez baietz. Batez ere, azkenean dena, esatea ez dena lotuta dago. Idazterakoan emozioak mugitzen baldin badituzu, gorputza ere jartzen duzu, ez? Eta niri Aitziberrek esaten duen horrekin, punto novelan bai gertatu zitzaidala, azkenean sortzen ari zeranean, ez zaude zure gorputzean. Zaude beste mundu batean, orduan, ari zera idazten eta pasatzen da denbora, ez? Eta esatezu, ai ama, baina nun nago, ez? Eta gogoratzen naiz, azkeneko puntua jarri nionean novelari, izan zela, bapatean, eta sensazioa fisikoa zen, ez? Bapatean, bazirudien inguruan, niretzako pertsonaiekin bizi nintzen, eta sentitu nitzaken, eta kasi izan, oholtzan egongo balira bezala, baina nire inguruan. Eta derrepente, bukatu nuenean, izan zen, argiak itzaliko balira bezala, eta pertsonaia horiek desagertu egin ziren, eta sentitzen duzu, eske, oain, nola biziko naiz pertsonaia gabe, ez? Bat zegoen hemen isin erekin zegoen, edo, ez?
Eta gero baita ere, segunetaz niri gertatu zait, punto main gertatu zaidala, idazten ari nintzenean, segun eta ze eskena, edo idazten ari nintzen, edo zen momentu, batutan, kriston negar saioak egin ditu dala, ez? Eta beste batzutan izugarrizko plazerra sentitu dela, eta beste momentu batzuetan haserretu naizela, baina pila bat, ez? Orduan, horrek erakusten zidan, nola azkenean gorputza ere jartzen dezun, ez? Sormen prozesu horretan. Ez zuko ezain beste, ez, Aitziber? Baina... Baina egia da, nik uste elkarrera gina handia daukatela, eta bai, jartzen dezula, bai. Kursio iruditzen zait, ze batzutan idazlearen iruditeria da oso bakartia, ez? Eta gero horrelako gauza gertatzen dira, eta orain zuk holtza aipatu duzu, oso metafora teatrala erabili duzu pertsonaien inguruan hitz egiteko, eta orain Aitziberri lapurtuko diot aurreko eguneko galdera. Eta jakin nahi nuke, ea imaginatu zu noizbait zure liburuak antzerkian edo telebistan edo pantailan. Bueno, uste dut idazterakoan nahiko bisuala naizela, eta uste dut erresa dela idazten dudan horretatik irudiak, nik eskenak edo irudiak imaginatzen ditut eta hortik idazten dut. Orduan, adibidez, ni berarekin badirudi aurrera doala filma egiteko proiektua, eta alde hortatik kastina egiten badute. Eta punto boborekin, ni punto boborekin adibidez bai ikusten dula dantzeslan bat. Bai, ez da. Iratik esaten du baitz, eske berak itzuli du gaztelerara, orduan ondo ezagutzen du, ez? Baina, bai, izan liteke. Eta, bai, eske... idazterakoan haragitu egiten dituzu, orduan, baina, niri hori gertatzen zait kasik liburu guztiekin, egia esan, asko sartzen naiz eta irudikatzen ditut, eta kasik lagunak egiten ditut, orduan, erresa egiten zait hori imaginatzea. Baina, klaro, pausu hori da, orain adibidez, ari dira ni berarekin gidoia idazten, izugarrizko kuriosidadea sortzen zaiz, klaro, gauza bada liburu bat eta beste gauza bada, hortik gidoi bat idaztea, ez? Eta orduan, izugarrizko kuriosidadea sartzen zait, zer nolako pertsonaiak izango diren, eta inkluso fisikoki, ez? Esatezu, igual... Ja, ez dituzu irudikatzen idazten dituzunean? Bai, nik irudikatzen ditut, baina ez dakit, askotan gertatu izan zait, nik irudikatu ditu dela modu batera, eta gero beste irakurlek esatea, eske nik imaginatzen nun, holakoa zela. Eta orduan, karo, nire sorpresa izango da, honek egingo du beraren papera, izango da. Ui, bai, berezia izango da. Baina... Nahi, alderantzizkoa pasatzen zait, irakurtzen dudanean, interpretatu egiten. Orduan, karo, asko tardatzen den liburu bat irakurtzen, baina kasi konturatu gabe ateatzen pertsonaia guztien paperean, ez? Bai, da, osea, ez zait beti gertatzen, baina askotan bai, eta, klaro, behar dut denbora hori gainera, ez dakizatik filtro hori pasatu behar duten, pertsonai bakoitzari bere leku emateko, eta esaldiak ondo interpretatzeko. Askotan, bikoteak beti nik baino lehenago bukatzen ditu liburuak. Oraindik, tani... Obra, a ber, eske papera iten nahi naiz. Honek lan badauka. Pertsonai asko daude. Aipatu da, ez, beste mundu hoien bidez, bestea edo beste mundu hoien bidez aurkitzea zera hori, eta nik uste dut, benetan batzutan sormen prozesuak, epifania txikiak ematen dizkigula, ez, zentzu horretan. Batzuetan, idazterakoan, antzesterakoan, dena delakoan aurkitzen dugula, beste modu batean aurkituko ez genituzken hitzak kasunetan. Gertatu zaizuen noizbait, ideia baten garapenean edo pertsonai baten garapenean aurkitzea, igual, maila pertsonala aurkiten ez zenituzten hitzak, eta igual gaurko gaiari lotuta adibidez. Ja, igual espresatzeko modu bat, hitz konkretu bat baina gehiago, espresatzeko modu bat. Eta beti gaina, ez naiz beti bide berdinetatik iristen, ze
egia da, gehiago egiten ditu dela nire kasuan, testuak sortu ditut, baina askoz gutxiago alderatuta antzezti ditudan pertsonaiekin. Baina pertsonai bat ezagutzerako garaian, testua bera ere nire egiteko beharra sentitzen eta askotan testu bat ematen zaigu eta hori noski errespetatu behar duzu, baina batzuetan esaldi bat edo beste ulertzeko pixka bat nire bidetik eraman behar dut. Naiz eta gero esaldi hori aurretik zegoen bezala esan, nik pixka bat mamitu behar dut nire modura. Eta gero ez bakarrik hitzekin, adibidez, pertsonai bat sortzerako garaian nik antzetu ditudan pertsonai guztiek edo ja denek dute adibidez playlist konkretu bat abesti batzuekin. Orduan, zen musika ere oso ebokatzailea da eta musikak askatzen dizkigu, ez dakit, gatillo asko bezala, pizten dizkigu. Eta orduan, adibidez, hitzak baino gehiago, igual horrek narama pertsonai bat sortzera edo ezagutzera, edo emozio bat eraikitzera, playlist konkretu bat. Osea, nire playlistetan daude pertsonaien izenekin, ia zerrendatxoak eginda. Orduan, pertsonai hori prestatzen ari naizenean, ikasten ari naizenean testua edo barrendatzen ari naizenean, nago betxean hori entzuten. Bai. Nik esango nuke, pertsonaia sortzen dezunean, zu daukazula ideia bat buruan, ez? Eta gainera, manipulatuko dezula modu batera, hau egingo du, gero hau esango du, gero, ez? Eta derrepente sortu dezu pertsonaia, eta nahi diozu ez dakizer eginarazi, eta esate dizu ez. Eta nola konturatzen zera hortaz? Ez dakit. Osa, da sensazio kontua, ez? Sortzen dezun horrek kasi bizia hartzen du eta zuri bueltan dator eta erakutsi egiten dizu, ez? Punto Bob, adibidez, bi amaiera idatzi nituen, eta ez dut spoilerrik egingo, baina bi amaiera idatzi nituen, eta argi bat pentsatzen, nire buruan hasieran gainera zegoen ez dena, gero egin ez dena. Baina biak idazterakoan, pertsonaia bera kontatzen dizu ia nola bukatuko duen. Eta niretzako hoiek dira, puntu hoiek dira magikoak. Ez dakizu nola esplikatu, baina ari zaizu bera esplikatzen, hemendik ez jun, zeren hau ez dagokit, ez? Eta zuk sortu dezu, baina orduan esan dizu, nondik aterako, ez dakit. Zuk erabaki zenuen azkenen ze bietako ze amaiera, eta bestea gordeta daukezu? Bai. Bueno, itzeingo dugu. Hombre, ze kuriosidadea, bai. Bai, baina ez zuen, esaten nuen, hau ez dagokio, ez pertsonaia honi, ezin du hau egin. Fortzatu egia da, behartu egia da, eta hor dago diferentzia askotan, nola ikusten den gidoilariaren eskua, ez? Esaten zu, hemen behartu egin du, ez? Egoera, eta batzutan, zehoze irakurtzen edo pelikula bat ikusten, eta esatezunean, gidoilariaren eskua, eta bikotekideak esan, zesaten nahi zez, zesan nahi horrek, zuk arra ikustezu hor behartutako zerbait dagoela, horrek, nola, zure buruan dagoen logika bat, eta hola kontatuko dut, eta hola iritsiko naiz bukaerara, eta derrepente sortu dezu pertsonaia bat, esaten dizuna zuri, sortu dezula, esate dizu ez, hemendik ez. Hori oso berezia da, oso politia da. Empatia horren parte ere izan daiteke igual, ez? Bai, eta igual seguraski momentu hortara arte ez dezulako ondo entzun, eta ez dezulako, etzera benetan bere azalean sartu, ez? Ni geratu naiz gogoz, gero ikusteko zure playlista eta zure final alternatiba. Baina bukatu baino lehen eta eman baino lehen aukera zuei ere galderak egiteko, bai, galdetu nahi zuedala, ea ikusle, irakurle, kultur kontsumitzaile zareten enean, zer eskatzen diezun euskal kulturagilei hurrengo urteetan, hau da, euskal fikzioari zer eskatzen diozuen osasun mentalari, emakumeen sufrimenduari, isiltasunari dagokienez datozen urteetan. Zer gustatuko litzaizuken jasotzen? Emankortasuna, ez? Oparotasuna, baina ez kantidadean bakarrik kalitatean ere fokua benetan egon dadila emakume ongan, osasun mentalean noski.
askotan, ez dakit nola esplikatu, nik adibidez, ni bera irakurri nuenean, osea, ez nuen aurreneko irakurtaldian ras irakurri. Osea, bada liburu bat 1000 zatitxotan puskatu ninduena momentu askotan. Orduan, iruditzen zait baita ere irakurketa modu bat oso interesgarria. Ze bakoitzak bizi du liburu hori, historia hori, bere lekutik, bere egiatik, eta iruditzen zait ez dela oso erresa, bat ere erresa hori lortzea, zuk nobela bat idazten dezunean, batetik zure ausardiari esker, itxaso, baina beste alde batetik ere nola idatzita dagoen, nola kontatuta dagoen, errelatoa ze ritmotara doan, nik hori eskatzen diot adibidez novela bati, ez? Eta aurten edo etorkizuneko fikzioari edo idazle edo sorkuntzei hori eskatuko nieke. Ausardia hori, badakit oso erraza dela eskatzea eta oso zaila dela ematea, baina ausardia hori pixka bat irakurlea bera ere biluztuko duena eta pixka bat iskina hortaraino, muga hortaraino eramango duena eta esanariziko diona gaur ezin dut kapitulu hau irakurri. Igual bihar, eta ez da ez gertatzen, baina niri horrek bereziki motibatu ninduen, irakurtzen jarraitzeko, gaiaren inguruan gehiago jakiteko. Orduan, ez dakit, badakit eskaera oso konkretua dela galdera hain orokor batentzako, ez? Baina bai eskatuko nioke euskal kulturari, kulturgilei, ausardia hortara eramaten duten lanak sortzeko, interesatzen zaizkit bereziki. Bai, eta isildutako istorio hoiek, ez? Pixkat hoiek izan daitezela, ez dakit, inspirazio iturri edo, eta haien komunikatzeko moduetara gerturatzea, ze azkenean memoria ekarri behar badegu edo isildutako hoiek ekarri behar baditugu, ohiko gure komunikatzeko moduetara, nik uste hor, ez dakit, disonantzia handi bat sortzen dela, ez? Hori alde batetik, eta nik beste alde batetik adibidez bai eskertuko nukela osasun mentala jakina, baina baita ere ni pixka transcendental jartzen naiz, ez? Jarri, bildurri be. Eta ez, baina pixka bat eskertuko nukela humoretik ere bai, ez? Neri zuk lehen komentatzen zen egun. Noiz etorriko zaiz seriedadea, ez? Ez dadila inoiz iritsi berrez, eske egia da, gaurko arratsaldea irudikatzerakoan beti izan, ez? Pentsatzen zenun, irati eta Itziberrekin eske parre egingo dut seguru, ez? Eta horrek ere badauka, ez? Sormenetik asko, eta humorea egiteko, aurretik uste dut beste guztia pasa behar dela, ez? Osea, ja iritsi zea puntu batera, aurretik ja gainontzeko guztia gainditu dezuna edo transitatu dezuna, ez? Orduan, uste dut horrek ere oso seinale ona, ez? Adierazten duela, beraz, hori ere bai. Norbaitek esatezun humorea dela drama gehi denbora. Bitu. Bai, ez dakitzenek esan zuen da, gaina askotan errepikatzen duten esaldi bada, zer iruditzen zait arrazoi handia zula. Humorea da drama gehi denbora. Eta pentsatzen dut, ostia, drama badauka hau, denbora falta askotan. Baina egia da denbora pixka bat pasatzen denean, drama horri humorea ateratzeko gaitasuna ikusten diozula. Eta nik orain dela ez asko, loraldia ekimenean esperimentu bat egin dut gaztetalde batekin. Eta proposatu nien, bakoitzak lehenengo klase egun bat izan zen, baina karze zatela bakoitzak bere bildur bat, drama bat, mamu bat, eta saiatuko ginela horrekin humorea egiten. Eta nik ez nekien lehenengo esperimentua zen, orduan ez nekien gai izango ginen, ze dramak eta dramak daude. Izan ziren 9 bat gazte edo horrela, haietatik bat edo 2 bakarrik ziren aktoreak, esan nahi dut, etzen antzezpen klase bat. Eta bakoitzak bere istorio bat ekarri zuen, eta izan zen oso interesgarria nola gai izan ginen denon artean, pauta ezberdinak eman izkian, bakoitzak zituen 4 pausu bete beharra,
eta denek lortu zuten bere drama hori, eta drama batzuk oso gogorrak ziren, denek lortu zuten komediara eramatea eta hori kontatuz eta hori antzeztuz barre egitea. Orduan, iruditzen zait prozesu bat oso interesgarria, arma bat ikaragarria, eta, bueno, igual, barne terapia hortarako kontutan hartu beharreko zerbait, ez dut nik patentatuko, ze enaiz terapeuta eta oso peligroso eriutzen zait, baina terapeutaren batek nahiko balu nire kolaborazioa, ni gustora jongo nintzateke. Bueno, ez dakit norbaitek galderarik duen, niri bukatu zaizkit, ja? Edo parre nahi du, Edo txiste bat kontatu nahi du, Hori da. Vale. Txar. Zer raro. Aurrekoan liburu bat irakurri nuen, orain ez dut gogoan izenburua, uste dut zela en la naturaleza las cosas crecen, da, saiakera moduko bat edo memoria liburu bat. Eta autoreak esaten zuen Ji-Yun Lee, deitzen da, eta bertan esaten zuen muturreko gauzak gertatzen zaizkigunean, edo oso tragikoak direnean, ez dugula ahalmena edo gaitasuna hitzez adierazteko. Osea, ez garela gai edo behintzat ez dugu oso modu zehatzean kontatzen, ez daukagula gaitasun hori. Zuek uste duzue zauriaz ari garela eta hitzaz gaitasun hori badaukagula lengoaiarekin? Gauza, osea, muturrekoak gertatzen direnean edo tragikoak gaitasuna daukagula horiek adierazteko? Ikustat baietz, ez dakit, osea, nik nire burua muturreko egoeretan lasaiago ikusiet gauza txikiekin baino. Adibidez, oso gaizki funtzionatzen dut incertidumbre horretan. Diagnostiko aurreko ezin egon horretan, nik ez ditut emozioak igual hain ondo kudeatzen, nago oso urduri. Baina behin mailukada erori zaizunean, nahiko hotz mantentzen naiz eta gai naiz nire burua adierazteko. Baina ez dakit ze puntutaraino zuk esan dezun neurrian. Askotan egia da gertatzen zaigula momentu asko buruak nolabait ezabatu egiten ditugula. Edo gogoratzen ditugula oso fragmentatuta bezala, eta orduan, igual ez gehala gai dena jarraian kontatzeko, ze gertatu zen? Ez dakit, ni gogoratzen naiz, nire bikotea suizidatu zela esan zidatenean, ohea egiteko gai izan nintzela etxetik atera aurretik, baina gero gauza asko ez ditut gogoratzen. Orduan, uste burua ere oso selektiboa dela gauz horiekin, baina zorionez gai garela emozioi hitzak jartzeko garaian. Igual akzioi hitzak jartzea baino interesgarriagoa da, emozioi hitzak jartzeko gai izatea. Gauza asko ez ditugu gogoratzen, baina beste gauza asko bai, eta jakin nuen gero kontatzen nola sentitu nintzen. Orduan, bueno, gauza batzuk ezabatu ditut, baina beste gauza batzuk ez. Orduan, sinistu nahi dute ezabatu ez ditudanak diela balio izan didatenak. Ez dakizuk itxaso. Nik zalantza daukat, badago zita bat, nik tesian asko erabilin duna, eta da David Le Bretonek idatzi zuen isiltasunari buruz, eta berak esaten du, que en los confines de la existencia el lenguaje vacila. Orduan, uste dut muturreko egoera askotan isiltasuna inposatzen dela. Inposatzen diogula guk gure buruari ere bai. Eta nik ikusten ditudan bi arrazoi izan litezke alde batetik. Askotan sentitzen ditugun gauzak hain dira bortitzak, ez daukagula hitzik, edo esate, askotan gure burua ez dakit nola esplikatu, ez? Ez daukagu hitzik horiek adierazteko, eta askotan horrek egiten zaitu isilarazi. Eta gero beste alde batetik, iruditzen zait, hori oso egoera brutalak jasan dituzten personengan ikusi izan da, eta aztertu izan da nola hirugarren belaunaldia den gai bizitako egoeraiei buruz hitz egiteko. Ez
ez bizi izan duen belaunaldia, ez da hurrengoa ere, azkenan isiltasun hortan ezi delako, ez? Eta hirugarrena hasten da horri buruz hitz egiten, ez? Orduan, bai, batzutan hitzak jartzea gainera egiten du kasik erreal bezala, eta jartzen zaitu zaurgarri. Eta orduan, zaurgarritasun horretara jo baino, uste dugu, ez, beste aldean egonda isilik mantenduta, babestu edo egingo garela, edo orduan bi arrazoi horiek ikusi ditut batez ere, baina, hori, adibidez, Alemanian egin diren ikerketa askotan hori ikusi da, nola, azkenean errefuxiatuen kanpo eta zelaietan eta egon direnetan, gero hirugarren belaunaldia hasten da horri buruz hitz egiten, hemen ere uste dut horri buruz ere asko dakigula, orduan, bai, batzutan, hori, en los confines de la existencia el lenguaje vacila, ez? Kaixo. Kaixo. Nik aprobetxatu nahi nuen horruxo dagoela, eta nik aitarekin, zuk amarekin pasatzen nuen antzeko prozesu bat bizi izan nuen, eta nik horrekin oraindikan koropil oso handi bat neukan, oso lotutako korapiloa, zauri bat itxigabekoa. Eta zure liburua irakurri nuenean, negar egin nuen, zauri hori berriro irikin nuen, baina gauza asko liburu horri esker zauri hori istea lortu nuen neurri handi batean, ez? Eta zuk egindako galderari lotuta, ez? Nik uste nuen basnintzala gai bizitako bizipen askori hitzak jartzeko, eta zuk erabilitako hitzek pila bat lagundu ninduten, pentsatzen nuen, hau da nik sentitu nuena, hitza jarri diezu nire zauriei, eta, eskarrak eman nahi nizkizun horretik. Ez ba ez irakurri, Bai, benetan bai. Bai. Beste inorez animatzen, hemen utziko dugu. Eskerrik asko denoi hurbiltzagatik, eskerrik asko bigonbidatuei. Eta, aprobetxatu nahi dut pixkat urrengo saioa zein izango den gogorazteko. Otsailaren 13an, hemen egongo dira Irati Jimenez eta Zira Crespo, euskal literaturaren erronken inguruan eta gure sistema literarioaren argilunen inguruan hitz egiteko. Eta, mila esker hurbiltzagatik. Eta aurrengora arte. Eskerrik asko denoi. Eskerrik asko.